Koikiri, etorri ona, mesedez. Bueno, ba, netzako azken baten zuekamen neugaz egotea da Kristo Nogorea. Atletiken parte hartzea beti zen da neure ametsa, eta egi bihurtu dut, asko disfrutatu dut, eta gainera, bueno, ba, zuek ere Atletik hurbiletik bizi izatea niretzako ohore handia da, ez? Izan ere bakite gehienak Atletik saleak sariela, eta bueno, ba, neu Atletiken egon da aldi izan baduzue sentidu hurbiletik edo hurbilago, ba, esan bezala netzako da kristona, ez? Zentzu horretan, bueno, ba, nik ze esango dira Atletik, ez? Eskerrak emon, ze azken baten asko disfrutau dut. Gogoratzen azbe asko, bueno, hemen ikusten ez duten pertsona bat, neure osaba, bakit, bakit oso Atletik zalea zala bera, eta, bueno, hemen ikusi zarren bakitenen dagoela, eta berak ere asko gozatu dago, ez? Orduan, ba, bueno, berari ere eskerrak eta bueno, dagoen lekuen dagoela, betxetan dut asko disfrutau dagoela, eta neu be, ba, harro nago horregaitik, ez?